Bide hau, askotan egin dugu. Bai, guraso bezala, maiztegiko familia modura. Maiztegi da Jurretako eskola publiko bakarra. Maiztegi klabea da, Jurretako eguneroko bizitzan. Kohesiorako topagune da. Mina sentitzen dugu patioko egoera ikusita. Denbora pasatzen da eta ezer ez da mobitzen. Proiektu hau ez da atzoko kontua. Hezkuntza komunitatearen urteetako lana da. Adostasuna lortzen saiatu gara, azken momentura arte. Asteazkeneko ezoiko bilkuran bazegoen aukera. Eta posible izan da. 4 puntutan ados jarri gara aho batez. Baina oinarrizko puntura heldu garenean, PNV udal gobernuak proiektua gelditu dau. EAJ berandu ibili da finantzaketa bilatzen. Eta orain ere, aukera proposatu diogunean, ez du egi bihurtu nahi izan. proiektuaren lehen fasea aktibatzea proposatu genuen. Patioa estaltzea. 700.000 euroko aurrekontuaz, erremanentea erabilita eta 160ko diru laguntzarekin. Aurreko urtetan, 4 milioi inguru egon da erremanentien, eta erabili izan dute lanak egiteko, Bidebarrieta adibidez. Ametsa proiektua egingarria da. Aukera erreal hori blokeatu egin dau EAJak zuhurtziaren izenean. Baina hori ez da zuhurtzia. Hori maiztegiko aurrek itxaroten jarraitzea erabakitzea da. Maiztegik ezin dau gehiago itxaron.